Kaixo, ongi etorriak gaurko saioran, gaur uztailak 9, gaur goizean goizeko giroa ikustera etorri gara, goizeko 11ak dira. Eta programarekin hasteko entzierro txikia ikustera etorri gara. Beraz, goazen ikustera ze giro dagoen hemendik.
Vamos a hacer 4 encierros, ¿vale? 4. Los 2 primeros podéis acompañar a los críos y crías, ¿vale? Los 2 siguientes, por favor, dejadles solos. Ayudarnos, quedaros al margen y que corran ellos y ellas, ¿vale? Vamos a intentar que se diviertan ellos, no es para nosotros, ¿eh? Es para ellos y ellas, ¿vale? Bueno, Javier, ¿qué pista? Oye, 2 cánticos, ¿vale? Y. Unasekin gaude, kaixo Una, zer moduz? Ondo. Bueno, nola da zezena eramateak? Esperientzia oso polita, bigarren urtea eta lagunak daude hor korrika egiten eta harrapatzeko. Eta txikiekin zer moduz, ongi? Bai, Eta ondo pasatzen duzue. bai, oso ondo. Eta beste urteetan jarraituko duzu hau egiten? Bai, Bueno, mila esker eta oso ondo pasa. zuri, agur. Vale, eskerrik asko.
SIRF. Venga, le pongo puesto. Gracias. La verdad es que hay una historia detrás. 50 años. Oraingoan antolakuntzako Fermin Javier Beguntzarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ondo, zuek? Oso ondo baita ere hemen lanean. Bueno, nolakoa da horrelako jarduera bat antolatzeak? Bueno, a ver, ez du ezerrik, Batez ere eskatzen dugu laguntza helduei hau ondo eramateko. Daramagu ja 15 urte hau egiten, gu ja hau izanen da azken urtea, hemendik aurrera gazteak hartuko dute errelebo hau, eta besterik zer den, tonturik ediak. Zer den, hori, lana urtean pixka bat egiten dugu, lan pixka bat organizatzea, eta besterik ez da gehiegi. Batez ere, heldua dute azken problema, zeren txikiekin oso ondo bagoaz. Eta helduei ematen die beldurra txikiak hor bakarrik ikustea? Hor dago. Daude heldu batzuk, helduak esaten dute, urteak dauzkatela urte pixka bat ondo doazetan, eta gero txikiei bildurra ematen die beraiek korrika egin dezatela. Baina izan behar da ustea eta beraiek korrika egin dezatela, orain dela urteak nire ustez pentsatzen dugu gara oso, nola esango nuke, egiten dugula gehiegi txikien aldetik, ez? Ez dezala erori, ez dezala galdu. Fiskal sobreprotekzio. Bai, sobreprotekzion, ez? Eta gu nahi dugu pixka bat hori utzi dezatela, geratzen dezalea leku batean etorriko dira eta kitxo. Gainera, 4 entzierro egin dituzue, eta azkeneko 2 bakarrik egin dute, eta gainera azkarrago, ez? Bai. Eta divertigarriago txikientzat pentsatzen du. Beraientzako da hau, ez helduentzako. Eta horregaitik egiten dugu horrela. Bi oso txikiekin, eta besteak ja, esango genuke 7 urte, 11 urtera. Eta 15 urte hauetan zehar, nola aldatu da giroa? Ez dakit, arrakasta... Bueno, karo, egia da, hemen normales gehienak 15 urtekin ja korrika egiten dugu entzierrotan. Ordu nahi du esan azkenik hor bai dagola parentesis bat, 11-15 urtera, zagozela zer egin, ez dakit. Eta urtengo giroa nola ikusi duzu? Soberan, jende asko. Zierrotan baita, Ja, gure esateko, atea honditik, ez? Bai. Baina jende asko entzierrotan eta entzierro txiketan baita. Bueno, pozten gara, eta, Fermin, zuri eskerrak eman, eta asko disfrutatu geratzen diren egunetaz. Zuei, 11 beste entzierro bat txikientzako egingo ditugu, berdina, 2 txikienkin eta 2 handiekin. Eta espero dut, zuek baita ere ikustea. Bai, apuntatzen dugu agendan, eta mil esker. Ondo segi. Venga, agur. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez.
iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Javier, zure leku. Venga. Aguántate primero a ver cómo sale. Utzi lekua, guitarros del medio. Tenías que seguir hasta abajo. Pues has corrido bien delante del toro, ¿eh?
entzierro txikia bukatu da eta orain guazen kaleko musika eta giroa ikustera. Guazen! Zuriñerekin gaude, Maisu Bravo bandare musikaria dena. Kaixo, Zuriñe, zer moduz? Ongi, eta zuek? Oso ondo baita ere, hemen zuen musikaz gozatzen. Zer moduz da San Ferminetan jotzea? Oso ilusioarekin hartzen dugu. Egun guztietan jotzen ditugu dianak. 7 laurden gutxitan, eta gero 12tik bitaraino, pixka bat Iruñetik mugitzen gara. Animatzeko. Eta jendearen harrera zer moduz? Giroa nola ikusten duzue? Oso ongi, plazan sortzen da giro oso ona eta oso emozionantea da bai. Eta egunero jotzen duzuenez, gero parranda egiteko unea ere aurkitzen duzue? Bai, aurkitzen da, agian lo pixka bat egin behar duzu, baina alda. Eta urtean zehar jotzen duzue baita ere? Ez, hau da bakarrik San Ferminetarako prestatzen dugun banda bat, bai. Bueno, disfrutatu San Ferminetaz. Berdin. Agur, eskerrik asko.
Ekin dantzatu eta gero, orain Takenoriara itorri gara, aurren ekitaldiak grabatzera, eta ea zer moduz. Norekin gaude hizketan? Renatarekin. Eta zer moduz hemen Takunerako txoko honetan? Oso gustora, bai urtero lez, oso gustora, oso parke ederra da, zuaitz ederrarekin, jende ederrarekin eta jolas ederrekin, osea, zer hobeto. Bai. Eta zer aurkitu dezakegu hemen? Ba, hemen ditugu 10 txoko desberdin, eta dira, dena jolas kooperatiboak dira, eta gure helburua da ondo pasatzea eta jolasa oinarri. Eta daukagu adibidez, mintxoren gunea, mintxo jastea material berzeklatuekin, gero daukagu jinkanatxo bat berri daukala izena, gako batzuk bilatu behar dira, eta postontzi batzuk, eta horrelako jinkanatxo bat, eta gero ja daukagu sukaldea, elementu naturalekin sukaldatzeko, gurpilpil gunea, klarionekin margotzeko kotxe bat daukagu beltza oso tristea, eta pixkat koloreztatzeko, kolorea sartzeko bizitzari, zirko gunea, hainbat iturrian dugu bakoitzak bere itsasontzia sortu eta uretan frogatzeko nola dabilen, eta, hainbat txoko ditugu, ninien txokoa txikientzako, makekin, eta arrozagrekin jolasteko, eta holan, adin guztietarako gauzak, eskaintza daukagu, jolasak. Eta harrera zer moduz jendea gerturatzen da? Bai, nabaritzen da gainera, ja urtetik urtera jendeak errepikatzen du. Orduan ikusten ditugu aurrak hasten, urtetik urtera gero eta errepikatzen dut, eta gero jende berria etortzen dela nabaritzen da, eta oso posi gaude, ze horrek esan edu gustora daudela, eta bueltatzen badira oso seiale ona. Bai, oso ongi. Eta ezakit egunero zaudet hemen, zer ordutegi daukazue? Bai, gaude 14 arte, eta ustaiak 14 arte, eta da goizetan 11:30 ordu bietara, eta arratsaldean 6:00 9:00. Hori da. Bueno, oso ongi pasa, disfrutatu eta animo. Eskerrik asko eta berdin. Eskerrik asko zuri ere. Bueno, agur. Kotxe grisa marrazten, Renatak esan digun bezala, pixka bat iluna dela. Eta, ikusten duzuen bezala, hemen txikiak daude margotzen.
ya no estarán por aquí. Venga, Espera, espera. Mira un poco y encantará. ¿No queréis mojaros un poco? Kaixo, norekin gaudizketan? Aitzol Iriarte mendiburu eta nire anaia Lurriztu eta. Eta zer egiten ari zarete hemen? Pues torreta bat, hola pixat barruan jolasten ibiltzeko. Bai, oso handia egin duzu, ez? Eta ja kabitzen zarete hor, zure anaia gutxienez kabitzen da. Bai, orain inber duguna da paretak osatu eta gero atetxe batin. Bueno, primeran, egiten duzuen super handia eta gero ni sartu naiteken ere. Bai. Bueno, megi esker. Agur. Agur. Lagunberriekin bale. Orain nire lagunberriekin itsasontzi bat egin dugu eta uretara eramango dugu, ea flotatzen duen. Bueno, orain Zabirekin gaude, kaixo Zabi, zer moduz? Ongi. A ber, azaldu guzu pixkat zer den hau? Bueno, gu gatoz Makusitik, dela ITB-ko plataforma, umentzat seriak ikusteko eta bar. Eta montatu dugu hemen gunetxo bat Takonera Jardinetan, San Ferminetan, eta ditugu hainbat txoko, adibidez hemen, ospetsuena da porteriarena, ikusten dugu hor Makusi, irabazi arte ikusten denez plataforman, futbol joko bat, saiatu argarela hor jolasten, eta gero baditugu hainbat txoko ere, hemen zuen eskuinean badugu marrazketa txokoa, karetekin eta baditugu hor ere begiraleak laguntzen eta umeekin. Eta azkenik beste txokoa hor aratago, egur txokoa, zuaitzazpian, eta egurezko jolas asko, ezberdinak, eta pixko bat gu gaude laguntzeko, baina etortzen dira libreki umeak eta egoten dira hor jolasten, gurasoekin edo, eta pixko bat gozatzen San Ferminetaz. Eta giroa nola ikusten duzu harrera? Oso ongi, oso ongi portatzen dira, guztiak gurasoak eta hori, gu gaude laguntzeko, baina ia ez dugu lagunik, ez dugu lanik, zera dozte hona, super ongi, super gustora. Eta euskerazko plataformen egoera nola ikusten duzue? Guk ikusten dugu pixko bat beharrezkoa, orain, plataforma asko daude streamingekoak eta liderreta, eta gu planteatzen dugu Makusi plataforma, primeran plataformakoa ari dela pixko bat ospea hartzen, guk egin dugu berdina, baino umeentzat. Eta gu gatoz EITB-tik eta umeek ikusten dituzten serie guztiak euskeraz izateko, edo zein momentutan, edo zein gaiutan, eta eskuragarri egoteko. Bueno, lan oso garrantzitsua orduan. Bai, gure ustez oso garrantzitsua da. Eta ikusten ari naiz hemen tiro egiten, agian nik egin dezaket? Bai, noski. Eta zeinek probat dezake, izango diogu Manuri. Bale, primeran. Ez dakit oso ona izango naizen, baina, saiatuko gara. Bai, saiatu beharko. A ver, ematen. Denak animatzen. Ze pena.
Lortzen dugun atea helmugara iristea. Mira, ¿sabes qué vamos a hacer? Lo vas a tirar justo delante de los patos. ¿Quieres desde arriba? Bueno, futbolean ez dugu lortu, baina oraingoan bai. Bueno, jolas guztiak ikusi eta probatu ondoren, orain goazen oinez txokora, hor daukagula, eta ea zer moduz. Bueno, oinezeko barrara hurbildu gara eta Iñakirekin gaude. Kaixo Iñaki, zer moduz? Eguerdion, hemen, lanean, lasai. Bueno, zer moduz doa barra? Oraingoz nahiko lasai. Txarangaren bat iritsi da, eta txaranga iritsi ala orduan onditzen lana, baina gero lasai. Oain bokatekin hasiko gara, eta ber. Eta egun hauek nola izan dira, 6an hemen jende ugari zegoen? 6 eta 7 gainezka. Eta gero ere kontzertutan jende asko ibili da, orduan momentuz oso pozik. Eta txanden aldetik denak bete ide dira? Bai, naiz eta batzuetan jende gehiago behar izan, baina bagoaz betetzen. Orduan, valorazio positiboa momentuz? Momentuz oso ona. Eta jendea implikazioa eta oso ondo. Eta kontzertuak eta hemen zer moduz? Kontzertuak ondo, gaztentzako giro polita da, orduan hurbiltzen dira ere, beste aukera bat ematen diegu, eta ondo. Bueno, mila esker eta animo egun hauek. Vale, zuei, mila esker. Bueno, oraingoan Iñakirekin gaude, kaixo Iñaki, zer moduz? Egunon, oso ondo, eta zuek? Oso ondo baita ere. Bueno, ja, 3. eguna, hor, zer moduz doa oinezeko Goiz da holan balorazio bat egiteko, baina orokorrean oso ondo, 6 eta 7 kriston lana egonda hemen txonden inguruan, kontzertuak ere bete dira, eta oso pozik gaude ikusten ikastolak zenbat laguntzaile dituen, ezta? 600 baino gehiago egon behar dira lanean 9 egun hauetan, eta oso giro polita eta alaia izan dugu, eta egiten dugu oso valorazio ona. Eta txandak eta bete dituzu, egia da? Bai, falta da baten bat olan solte, baina orokorrean ikastolako jendea eta familiekin, eta baita ere Nafarroko beste ikastoletako jendearekin, eta aparteko laguntzaileekin batera bete dugu, eta orain nahiko lasai dago, baina arratzalde partean edo bete egiten da, eta egoten da nahiko lan karga hemen. Bai, 6an, ni hurbildu nintzen, eta hau bete-betea zegoen, ezin eskatu. 6an tokatu zitzaidan ere hor barruan egotea bokatak eta holan egiten, eta izan zen zuzendari izatea baino lan gehiago momentu batzutan. Bai, baina ondo. Zuzendari izan da, zer suposatzen du zuretzako oineza atarrabian izatea? Bueno, guretzako 3. oineza da, 2010an ere hortzen nengoen, eta niretzat ederra da ikustea ze auzolan erraldoia egiten dugun ikastola, Nafarroko ikastolen artean, ez bakarrik oinez egunean, baizik eta aurretik, eta oraingo honetan Sanferminetan ze gaitasuna, ze potentzia dugun, hainbeste jende ikastolaren alde egiteko, eta auzolan erraldoi moduko bada, ezta, egiten duguna. Beraz, pozik. Geratzen diren egunetaz, zer espero duzue? Bueno, hartu dugu martxa 3 egun hauetan, orduan, orain, luzatu behar dugu 9 egunetan, eta iritsiko gara, beti konfiantza handia dugu, eta txandak joaten dira aldatzen, orduan etortzen da jende freskoa, eta gu 14 arte hemen egongo gara jotake. Primeran, guk hemendik deialdia egiten dugu, norbaitek animatzen txanda horiek betetzera,
Eta zuei animatu eta ea zer moz bukatzen dituzuen festak. Bai, euskaltzale guztiak animatzen ditugu, oinez txokonetara eta koneran kokatu badagoen txokonetara hurbiltzea, ondo pasatu eta euskararen alde badago zeregina, ez da Nafarroan, orduan batzen gaituenaren inguruan elkartu gaitezen danok eta koneran San Fermineko egun hauetan. Hori da, bueno, mil esker Iñaki. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, orain arroparen postura hurbildu gara, Garbiñerekin gaude, kaixo Garbiñe, zer moduz? Kaixo egunon, oso ongi, oso pozik gaude. Bueno, pozten naiz, zer moduz da arropain salmenta? Oso ongi doa, gorri eta txuri kamisetak iaia bukatu dira, baita sudaderak ere, primeran, asko saltzerari gara. Azaldu ezakezu pixka zer den logoa? Esan naia. Buruz, bihotzez, oinez, hor ikusten da, begia, sudurra, ahoa, eta buruz bihotzez oinez lortuko dugula gure erronka edo gure helburua, euskara sustatzea eta ikastolak ere aurrera eramatea. Eta hau da San Ferminetako kamiseta, ez? Atera dugu gorri eta txuria, baita sudaderak ere, logoarekin, bai tirantekin eta mauka motzakin, eta asko daude aukeratzeko. Ez bakarri San Ferminetarako baizik eta gero urtean zehar eramateko ere, eta oso arropa polita atera dugu. Eta zapiak ere saltzen dituzue, prestatu dituzue? Euskaldun zapiak San Ferminetarako zapiak ez dakit egin ditugun ala ez, baina uste dut baietz ere. Bestela Euskaldun zapia eraman dezakegu ere. Bueno, hemen uzten dugu aukera, ea norbaitek animatzen, etor daitezela eta arropa erostera eta hori. Bale, eta zuri eskerrak eman, azaltzeagatik, eta animo. Ere, eskerrik asko, etortzaitezte. Bueno, agur esaten diogu orain oinez txokoari eta zuei ere agur, bihar arte, onaino iritsi da gaurko saioa eta beti bezala eskerrak eman gurekin jarraitzeagatik. Bihar gehiago, agur! Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.